estatuan aztertu gabeko gai askoren aurrean jarri gaitu prozesu honek, eta gure buruari inoiz egin ez dizkiogu galdera batzuk egin behar izan dizkiogu, ez? Eta norabide horretan erantzunkidetasun sozialei begira genituen indargune batzuk detektatu ditugu, baina baita ere ditugun ahulezi eta gabezi desente, esango genuke. Taldea handia izanik, talde txiki bat zazpiko talde bat sortu dugu guk, eta sail ezberdinetako jende askok hartu dugu hor parte orduan. Aberasgarria izan da talde hori bea, aurrez bildu etzelako talde bat zelako lehenik eta ben, eta hor bertan eztabaidatu izanak eta gure jarduna ezbaian jarri izana beharrezkoa izan da. Ondorio oso garrantzitsuak atera ditugu, eta orain gure erronka da horiek hartu, horiek lurreratu eta horiekan lanketa egiten hastea.